kartzelan jarraitu beharko dute zigorra erabat bete arte. Hala erabaki du satituta agertu den osoko bilkurak. Zazpi magistratu babes elegite horren kontra, bost alde. Auzitegi konstituzional honek ez du aintzat hartzen babes elegitea, uste duelako batetik gorenak ez dituela, inpartzialtasun eta errugabetasun eskubideak urratu eta bestetik gorenak berak, Otegi eta beste hirurak kondenatzeko, pisuzko frogak erabili zituela eta ez defentsak salatzen zuen moduan, santzuak bakarrik horren bestez, gorenak berak ezarri zien zigorrak osorik bete beharko dituzte. 6 urte eta erdi, Otegik zeina gainontzekoek. Gaurkoan konstituzional honek aztertu estuena da, Rafa Díez Usabeagaren babes elegitea. Irailerako uzten du.